San Juanak Tolosako Pebiotetxeak 308 berriarekin eskaintzen dizkizu. Tolosako San Esteban auzoan, Tolosa Motor. Oitura zaharra jarraitzen, Josemarik urtean biharko egunez goizero ematen dit sorta bat, ematen dit momentuan loreak fresko daude, hartu berriak, eta gero urte guztia egoten dira, ez, alkatetzan. Bera beti esaten dit, espiritu txarrak edo vibrazio negatiboak bildu eta jasotzen dituztela eta gaur dala eguna hemen zutan erretzeko, ez, eta pixka zu honen esan nahi hoxe da, ez, sostizioa, urtaro aldaketa, eta azkenen ba iluntasunoi negura inguruan dagoen iluntasunoi erre eta berritasuna eta argitasuna ekartzea, ez? Eta bueno, ba berdina opa diegu herri honi, badagolako nahiko iluntasun, langabezia eta mila kontu iluna diana oso eta ea zu honek argitasuna ekartzen laguntzen duen ere. Bai. Iaz goatzen naiz gainera sua nahiko altu zeola gusaldatu honen eta aurten ikusi beharko dugu, guk lehenengo salto egiten duneako nola dagoen sugarrak ze puntaino iristen dira, baina ea iaz baino pixka bat jugo da bentzat. Pena da eguraldiarena. Azkenan euria egin du, baina ematen du momentuan aguantatuko te duen. Bueno, holaxe da, ez? Ateri eta tarteka ebitanta batzuk eroitzen diara, hoi ez dago gure esku. Beraz, ba, bueno, ea ateri mantentzen duen eta bestela zehiatuko geha aterkin azpin ere ba, izbutatzen eta ongi pasatzen. Ba, hor dantzarei txistua jotzea. Nek asun atabala, baina bueno. Zua adibidez saltatzen alduzu? Ez, hortako nahiko baldarra naiz. Beraz, atzean izaten zara musika jotzen? Hoi da, nahi musika eta geokok. Bai, azkenen betiko tradizioa da. Zua piztu, nahi duna saltatu, espiritu txerrak eta usatzeko, eta bueno. Hola. Galdu berriz diren oiturak, ez? Galdu berreztean oitura guai. Brigadaren aletik zuek ere lanen izango zaituztegu, zein izango da gaurko zuen bete beharra? Gaur oain zuen matea eta errepatu eta hortik gaurrea ba, hemen kontu itea zuari eta bar. Inoiz tokatu altzaizuen mangera ibili beharra itzaltzeko? Ez, ni hemen lanen nagonetik ez. Eta nola portatzen da jendea, obedientea da? Bai, oso ondo. Bai, oso obedientea da. Zuek hemen sua pizten eta ibiltzen zarete, saltatzera, animatzen zarete? Ez. Ja, edade bastante badauka gu. Muzko giro, San Juanetan, lan egin teatokatuko zitzaizuen, baina zen muz? Bai, nekadatu eta biskat. Ja, bukatzeko gogin edo? Bueno, gero beste festa bat zuketo horreko die eta handi gaurrean, ba, hoxe. Bueno, nire lehenengo urtea baino ez dakit saltatu edo ez. Zeba, beldurra edo? Ez dakit. Hemen denak egiten badute zuk ere egingo ote duzu. Ez dakit. Atrebitu. Bai. Galtza motzetan sua saltatzeko zer moduz? Bueno, pixkat guztietan listo.
Ja, pixka bustitzen bazara erretzeko arriskurik ez aldago ba? Ez. Da urtero etortzez arete ona? Bai. Ba, kalea atera eta gero bihar ba, eskopeterotan txirbitu duztala. Zer izarete gaur hemen, zer ikusi behar duzuena? San Juan zua. Eta urteroko ohitura da etortzea? Bai. Zergatik? Zagit oso divertigarria da. Baina, salto egiten duzu? Ez. Zer ba? Ez, zagit, txiki galako. San Juanak Tolosako pebiotetxeak 308 berriarekin eskaintzen dizkizu. Tolosako San Esteban auzoan, Tolosa Motor.